Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: ibilaldi, izena. Bat, ibiltzea, ibiliz egiten den bitartea edo bidea. Bi, edapenez bilakaera. Ibilaldia. Bizkaiko ikastolen federazioak Bizkaiko ikastolentzat dirulaguntza lortu eta euskararen aldeko herri borondatea aldarrikatzeko antolatutako jaigiroko kulturekintza. 1978an Erandio eta Berango artean antolatu zuten lehenengoz, eta geroztik urtean behin ospatzen da maiatzean. Eloiar hiztegian ondorengo sinonimoa topatu dugu ibilaldi hitzarentzat. Bidaldi. Eloiar hiztegira jo dugu berriz beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Unai Elorriagaren Londres kartoizkoa da liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Ibilaldi luze xamarra egin zuen lehenengo, herritik eta herri inguruetatik, Labarretik batez ere, 4 kilometro eta erdi.